Beste behin ere euskaltzalek bat ekin dute herri urratsen. Eguraldiak asko lagundu ez badu ere, milaka izan dira Senpereko aintzirara hurbildu diren herritarrak sehaska laguntzeko. Hau euskararen alde ez, eta ikastolak apoiatzea. Ikastolak sustengatzeko, ikusten da hemen ikastolek egiten duten lana euskararen alde, eta sustengatzeko. Ikastole laguntzeko eta euskal hizkuntza kultura eta ikastole laguntza dakigunez, arrabaritzeko ikastolak, eraikitzeko eta noski, derrigorrezkoa da, bai. Aurtengo herri urratsen irabaziak sehaskak baliatuko ditu Beskoitzen ikastola duin bat eraikitzeko. Izan ere bertan dauden ikasleak badira 10 urte eraikin prefabrikatuetan ikasten dutela herriko etxearekin akordeorik lortzen ez dutelako. Bai, ze plazera azkenean onela deniri erakutsiko diogu indarra emanen dugula ere sehaskataren aldetik eta gure aldetik indarra ukanen dugula zerbait erakitzeko eta atela bide bat atxamaiteko. Hor egun eskatzen dugu ikastola bat, ikastola duin bat, aurrak zinez ongi ikas dezaten hor eta gero prefabrikatu usteletatik ateratzea eta zinez eta eskola bat ukaitea zinez. Eta Beskoitzen ikastola bat eraikitzeko sehaskak ezinbestekotzat jo du Euskal Herriaren elkartasuna. Elkartasuna beharko dugu, ez dugu gu honek eraikitzen al ikastola bat, Euskal Herri osoak eraikiko du Beskoizeko ikastola, gaur bere elkartasuna adiraziz herri urratsen bidez. Elkartasuna adirazi eta Beskoitzeri ere itxaropena ere alerazi. Izan ere eraikiko dugu ikastola berria eta Beskoitzen badakigu etorkizunean ere ikastola egongo dela. Horretaz ziur gaude. Eragile politiko zein sozialek ere ez dute hitzordua galdu nahi izan. Nolabaite bide bada eta modu bada iparraldean hezkuntza euskeraz eta ikastoletatik eskaintzen dutenei babesa emateko eta beraiek egiten duten lana aldarrikatzeko. Beskoitzeko ikastolako aferari buruz galdegitean Euskal Elkargoko presidenteak nabarmendu du beharrezkoa dela Beskoitzeko eskolak ateak irekitzea baldintza honetan. Ouvrir dans des conditions saines et dans des bâtiments en dur. Urtero bezala goizean goizetik musika, dantza eta bertsoak izan dira protagonistak. Ongi pastera. Beste izena bizkiet. Eguna pasatzera, pixkat laguntzera, giro ederrau ikustera eta eta gero kontzertuak eta ikustera baita. Gainera urten herri urratsik handiena izan da gune berri bat estrenatu duelako sehaskak. Beste urte batez euskeraz bizi nahi duen herri bat dagoela irudikatu du herri urratsek. Senperen Hortzango errekan igandeuntan zenbait lagun ezin jakin 20.000 ikusle inguru Neomak taldearen kontzertuan herri urratseko kideak diote helburuak bete dituztela garraio publikoa hobetuz, denera 2.000 laguntzaile gaur 200 oraindik. Hondarkinak, material guzia biltzen dugu, beti kontrolatzen dugu bizpahiru aldiz pasatzen gira senda guzietan, bidetan, bide bazterrak sahatzen, aintzira, hondartza, belargune dena utzi behar dugu pikoan. Iaz esaten genduen iazko egoeratik eta euskaltzalek eman zuten erantzunetik indartu eta ateratzen ginela. Aurten Euskal Herriak eman dion erantzunetik are indartuago eta jada hasia gaude 2025ko herri urratsa prestatzen eta martxan gaude ja. Eta aurtengo irabaziekin ikastola berria eraikiko dute Beskoitzen, badira 10 urte hango ikasle eta irakasleak prefabrikatuetan lan egiten eta ikasten dutela. Aurtengo herri urratsen helburua da Beskoitzeko umei duintasuna ematea. Gaur egun barrakoietan daude. Ekarpenak bizun bidez eta herri urratsen webgunean egin litezke oraindik.